Eusko Alderdi Jeltzalearen Euskadi Buru Batzarrak saminez eta atsekabe handiz hartu du Carlos Garaikoetxea lehendakariaren heriotza. Eta jeltzale guztien izenean bere senidei eta ingurukoei gure doluminik sentikorrena helarsi nahi diegu. Carlos Garaikoetxearen irudia gure historiaren partea da. Euskadi Buru Batzarreko buru izan zen 1977tik 1980 arte. Urte horretan hain zuzen be diktaduraren osteko lehen lehendakari hautatua izan zen. Eusko Alderdi Jeltzaleak Eusko Legebiltzarrerako lehen hauteskundeak irabazi zituenean, hain zuzen ere. Une erabakior baten, Gernikako estatutoa onartu ondoren, Eusko Jaurlaritza gidatu zuen. Jaurlaritza horrek gure erakundeen eta Euskal Autogobernuaren oinarriak jarri zituen. Gaur egun, ongizatearen sinonimo direnak. Gainera, giro politiko sailari aurre egin zion, etaren terrorismoaren unerik ilunetan eta egoera ekonomiko eta industrial bortitza bizizelarik. Eusko Alderdi Jeltzaleak Carlos Garaikoetxeak Euskadiren alde egindako lan nekazina aitortu nahi du. Agur eta ohore Garaikoetxea lehendakaria.